tokatu gara! Herri lagunen proiektu honen bidez, auzolan handi bat antolatu nahi dugu Oarsoaldean. Zergatik auzolanean? Deno daukagulako zerbait emateko, eta deno daukagulako zerbait jasotzeko. Deno dakigu jakinduriren bat zerbaitetaz. Osasunaz, naturaz, zientziaz, kulturaz, edo elkartasunaz beste gaietaz. Eta orduan, orain auzolan handi honen bidez, nahi duguna da, herrietako elkarteak eta herriko bizilagunak zerbait emateko daukatenak bat egin eta urte osorako programazio bat, egitasmoak, denetari martxan jartzea. Ikusi dugu proiektua ez dela administrazioak herritarrei emango dien proiektu bat. Udal honetan, eta Bailarako gainerako udalak ere, parte hartze prozesu batzuetan saiatzen ari gea, eta ikusi dugu hau bete-betean, proiektu honen bete-betean bat egiten duela udal hauek egin nahi dituzten egitasmoekin eta jokatzeko moduakin. Orduan, parte hartzean oinarritzen den momentutik bidea bera ere garrantzitsua iruditzen zaigu. Nik esaten dut Euskaldun ona herri txikia dala, gure hizkuntza minorizatua dala, baina asko daukagu munduari emateko. Koloretako mundua maite dugu eta auzolanetik eta euskaletik gure ekarpena egingo diogu munduari. Zuek guztion lanarekin, atsegin ez egina, zerbait ederra lortuko dugu. Auzolan, lan eder bat. Haupa laguno, eskerrik asko.